COVID-19ak eragindako krisia eragina izaten ari da nazioarteko harremanetan. Militar errusiarrak epidemiari aurre egiteko laguntza ematera joan dira Italiara eta Txina ere laguntza bidaltzen ari da Italia, Espainia eta Serbiara besteak beste. Estatu Batuen jarrera bestalde itxia da. Egoera honek geopolitikan eragingo dituen aldaketez aritu da Asier Blas politologoa eta irakaslea. Italiako kasuak erakusten duena da momentu hontan Europar Batasunak duen ahulezia, ezta? Azken batetan espero ziteken horrelako krisi baten aurrean elkartasun gehiago egongo zala herrialde desberdinen artean, naiz eta Europar Batasunak zuzenean ez eduki eskuduntzarik osasun gaien inguruan, eta argi geratu dana, herrialde gehienek lehenestu dutela beraien interes nazionala, elkartasun kriterioak albo batetara utzita. Eta hori noski, aprobetxatu egin du Txinak, Errusiak ere bai, eta beste munduko zenbait herrialde, Kubak, eta Italiako kasuan, ikusi dugun bezalaxe lagundu egin diote zuzenean, Europar Batasuneko herrialdek lagundu ez dutenean. Horatu ezagun Alemaniak martxoaren 4ean bere osasun arloko produkzioa arlo nazionalean gelditzeko lege bat atera zuela, eta beraz esportazioak debekatu egin zituen Europar Batasunaren baitan ere bai. Honek esan nahi duena da, maskarillak, behar ziren maskarillak Italian, ezin zirela esportatu martxoaren 4tik aurrera Alemaniatik Italiara, naiz eta larrialdi egoera batetan egon Italia. Alde horretatik, garbi ikusten dugu hor interes nazionala lehenestu dutela, behin eta berriro, eta Txinak bereziki, baita ere Rusiak edo Kubak, hau erabili dute, seguruenik propaganda pixka bat egiteko, baina propaganda egiteaz aparte, errealitatea da, beste herrialdek ez dutela propagandarik egin nahi izan, eta Txinak, Rusiak eta Kubak besteak beste lagundu dute Italia, eta laguntzen ari dira Italia, zuzenean, sendagileak bidaliz, eta baita ere materiala bidaliz. Honek adierazten duena segurenik da munduko geopolitikan aldaketa gauzatzen ari dela simbolikoki orain. Badakigu aspalditik aldaketa geopolitiko importanteak gertatzen ari direla, horien artean Txina eta Amerikako Estatu Batuen arteko lehia ikusi dugu nor izango den potentzia hegemonikoa, munduko lehen potentzia erabakitzeko, eta agian historian ikusiko dugu hori gero horrela gertatuko dan, momentu fundatzaile bat beharko baldin bada esateko Txina lehen potentzia bilakatu zala, izango da segurueni koronavirusaren krisi hau. Ze hemen argi geratzen ari da, Estatu Batuak bere mugen baitan itxi egiten ari dela, eta berriz Txina nazioartean ari da azaltzen potentzia bat bezala, eta gainez lagundu dezaken potentzia bat bezala.